Kaixo, Iskander Sarminaga naiz, Galakostarra eta New Yorken nago. Domekan, Manhattaneko uharteari buelta emango dio. 8 bat ordu egongo naiz igerian, New Yorkeko 3 ibaiak zeharkatuz. Datorren astean, Los Angelesera joango naiz eta 7tik 8irako gabaz, Isla Santa Catalinatik Los Angelesera egingo dutu behar. Hori lortuta, Triple Crown edo Hiruko Koroa lortuko neuko. Haupa, ni Eider Eibar naiz eta Iskanderrekin batera New Yorken nago, eta berak igeri egiten duen bitartean ni dena marraztu, bideoan grabatu, infiltratu egingo dut, eta kokoak.eus webaren bitartez guztiokin dena elkarbanatu. Eta hau lortutakoan, uste dut koko berriak ezagutuko ditugula, Iskanderrek erronkak egingo dituela, eta marrazki zoragarriak aterako direla.